Beritzeguneko mintegian batzutan, esaten didate, ba, ikaslekin edo zer lana planteatzen duzutela, ikaslek esaten dutela, joe, berriro. Neretzako, arrisku handiena da, pentsatzea berdintasuna lortu egin dugula. Neretzako hori da, arrisku handiena. Eta neretzako hori da erronka. Bizi garelako egoera batean non. Egia da, pauso handiak eman ditugula, baina ez dira pauso guztiak. Eta oraindik erronka asko ditugu aurrean, bai?